Kaixo, egunon, hemen gatoz, hilabetero moduan, zozketa bat egitera. Kasu honetan, Zuhatzako bazkideen artean, zera dago jokoan? Jurrita arrai kontserben produktu sorta. Hilabetero bezala, online bidezko aplikazio baten bidez, zozketa egingo dugu. Hemen daukagu gure bazkideen zerrenda. Eta ia ba. Aplikazioaren bidez, lortuko dugu irabazlea. Zenbaki saritua 278. 278. Eta bazkideen zerrendara josgero, 278. zenbakiarekin, Maite ez naola. Zorionak!